Arnasa motel eta sakon hartu lautan begiak itxita. Botatzerakoan, gorputza nola lasaitu eta erosotasunean nola murgiltzen den sentitu. Orain, utzi arnasa erabat libre ateratzen. Eta horretarako, arnasa aske hartzea sentitu. Arnasketa berezko mugimendu naturalari jarraituko diogu. Mugimenduari. Beti ongizate egoera honekin. Ekintza natural orok sortzen duen plazerrarekin. Mugimendua. Sentitu arnasa hartzen duzun bitartean, sabela edo bularra nola igo eta jaisten den. Sentitu mugimendua. Mugimendutik, sabela edo bularra mugiarazten duen indar horretara joan. Bakarrik funtzionatzen duen indar natural bat dago. Atsegina, sabela edo bularra igo eta jaistea eragiten duena. Arreta jarri mugiarazten duen indar horri, eta ikusi indar hori nola datorren atzealdetik. Sabela edo bularra igotzea eta jaistea eragiten duen indar hori, bizitzaren indarra da. Bizitzaren indarra, gure baitan arnasten duen bizitza osoaren indarra. Jarraitu arnasa aske hartzen eta sentitu. Indar hori bizitza ozeanoaren olatu baten modukoa da. Bizitza da, niregan arnasten duen bizitzaren indarra. Arnasa hartu eta sentitu. Indar horrek, atzekaldetik datorren indar horrek, eremu amaigabe bat dauka eta handik dator. Sentitu. Eta nire arnasketaren mugimendua indar horren olatu bat bezalakoa da. Ozeano horren olatua bezalakoa. Bizitzaren ahalmen guztia nire arnasketa mugimenduan dago. Itsasoaren ahalmen guztia olatu bakoitzean dagoen bezala. Orain, gure bihotza sentituko dugu. Kokatu zure bularrean. Eta asko maite dugun persona bat irudikatuko dugu. Pertsona horrek sortzen digun maitasuna senti dezagun. Poz hori sentitu. Arnasa hartu eta sentitu maitasuna. Maitasuna, goxotasuna, poza sentitu. Sentitzen duzun maitasun hori, poztasun hori, zure atzean dagoen eta eguzkia bezala sentitzen duzun
ondo horretatik dator. Eguzki argia, sakona, sentitzen duzun maitasuna eguzki honen izpien antzekoa da. Jar zaitez eguzki horretan eta aparte utzi pertsona guztiak, irudi guztiak, ideia guztiak. Jar zaitez eguzki horretan, maitasunean, zoriontasun sakonean. Jada hor dagoen zerbait, dagoeneko ba den zerbait. Sentitzen baino ez. Begiratuz eta sentituz, sentimenduari begira. Pentsatu gabe, gozatuz soilik. Eguzki horretatik sortzen da maitasun, alaitasun, zoriontasun eta osotasun aukera oro. Arnasa hartu eta sentitu. Zu hori zara, hori da zu zarena. Bizi duzun hori zu zara, hori beti dago presente, eta norbera zenbat eta gehiago zentratu horretan biziagoa, sakonagoa eta handiagoa da maitasun eta zoriontasun hori. Eta hor dago beti, ni naizena da. Orain, buruan kokatu. Ikusi kolore urdin elektriko biziko argi bat. Ulermen gaitasuna, jakituria, ezagutzaren jatorria den argi urdina. Argitasun hutsa da. Ez du formarik, baina hortik sortzen dira forma guztiak. Ideiarik gabe. Ulermenaren argi garbia da. Adimenaren argi hutsa da. Argiaren maila horretan arreta mantenduaz gero, dena erraz uler dezakegu. Bihotzetik biziz, barru-barrutik poztasun hori guztia biziz, inork ezin dizu kendu zuzaren hori. Bizitzaren indarra arnasketaren bidez, maitasunaren gozamena bularrean zehar, adimenaren argia buruan zehar. Orain, isiltasunean presente, deustan pentsatu gabe, presente zaudela bakarra sentituaz, goitik behera, izatearen kontzientzia hutsean presente. Erabat inguratzen duen isiltasun amaigabe batetik sortutako izatearen kontzientzia, hemen eta orain. Arnasa hartzen jarraitu dugu poliki, poliki. Orain, kanpoko kontzientzia berreskuratu, baina kontziente mantenduaz,
barruan bizitako guzti honi erne. Zaren kontzientzia hori mantentzen saiatu, mugitzerakoan hortik mugituz. Hitz egiterakoan kontzientzia hortatik hitz eginaz. Arnasa motel eta sakon hartu, lautan begiak itxita.